Jaun andereak, ikuskizuna astera doa. Abesbatzaren emanaldiaz guztio gozatzeko, mesedez, haur txikiak zuen ondoan zaindu eta isiltasuna gorde ikuskizun guztian zehar. Prestaketa lanetan aritu diren guztiek, eta batez ere oholtza gainera igoko diren ikaslek, hau da, zuen seme-alabek eskertuko dizue. Ikuskizun honek, Laboral Kutxa, Lekunberriko udala eta Larraungo udalaren laguntza ekonomikoa du. Azkenik, ez ahaztu zuen mugikorrak itzaltzea. Eskerrik asko.
Oi ama, baino, hau izugarri edan eska. Ziezu hau, baina, zeu. Oi ama, betu, hoi da, la estatua de la libertad. Non dau? Ai, Jesus hortxe, Aizu, Zaldoz ikusten. pelikuletan handiago amatezune. Handiego ematen zuen bai. Ba, txiki xamarra Ai, da, Jesus. Ai ama, Nueva Yorken gaudela, Amparo. Zenbat kera, Ai ama, Nueva Yorken lurretik eta Ai ama, baina hau zer da, eska. Jesus ama. Ai ama. Taxi horia. Ta zenbat jende? Bello denak paso zebran, Jesus ama. Zai danak batea, berde jartzen danean danak batea, brust. Ai ama, bello, por fin heldu gala, neska heldu gala. Nueva York. Ai ama. Qué pasada, maitere. Kaxi, ikusi aldozo. Bello, ikusten aldozo. Ze emozionante, Bello, por fin egan egin dozo. Gaixo. Bai. Ai, Aiola ama. barruan gaixoa, Kasiano. Jesus. Ai, maitere eta ze. Bada ordua, eskerrak iritsi. Bazen orduen, eska. Zenbat urte pentsatzen etorri berginela Nueva Yorkea, Eta txenian hemen gaude, gure ametsa betetzea. Gure ametsa betetzea. Eski emozionatuik nau. Ai, ama. Zure ametsa nerian bezalakoa da, ez da? Hombre, klaro. Musikal batean parte hartzea. Musikal bat Broadwayen! Eska, Jesus. Ne igual zait protagonista ez izatea, Osea, igual zait koroa, baino txika. Ai, jauno, Ya que estamos, ni igual protagonista, Bueno, pues ni biharrena, igual zait. Jesus, ai, ama, ez que emozion, oi, ama. Joan berko kastinak edo, aber badauden begiratzea. Bai, begiratu behar dauze. Bizitza hontan zein behar da zoriontsu izateko? Hombre. Zein behar da? Hombre. Ametxen atzetik, hon? Hoi ba. Behar dezuna bilatu eta venga, ametxan bila. Hoi ba, pues venga, guazen gure ametxan bila. Broadway! Horreak guaz, Eldu gala, Broadway, eldu gala! Ai. Sortea ze. Hau sortea, heldu eta kastin batea. Ai,
txika! Suerte aukira. Oi, ama, zu zerbait... Leleko kurrikuluma bialita, casting. Berotu markau, berotu markau, porque bai. casting hauek izaten die dantza, eta kantatu, eta ez dakize... Ai, Jesus, espera. Palomika, palomika... Aikere, hori abestu berraldezu Broadwayen. Igual hoi ez, baina honei egolak berotzeko eta usoan aitea esan zidaten, da, pentsatzen un palomika, da usoa, ez? Bueno, Maikere! Ez. Utsi berotzea, Aber afonika iritsi bertzean kastinea. Ez. Hombre. Ai, gure txanda dala. Ai, ama. Prest bazen. Ai, eman zorta, mesedez, Ai, Jesus, ba. A ver. Ai. Hau da suerte txarra. Jo, kasualidadea. Justu, guk kastinain, ez zaigoen gaizkiatea, ez? Ez ba. Baina gero, gure atzetik 110 umeko koro bat. Bai. Kanta berdina besten. Ez que kasualidadea, txika, behaiek hartu dituzte. Eta guri, normal. Si, pues... Hola ze. Ja, pues hemen gauzek garesti daude, Ez que urrengo kastina, aber noiz dakaun. Ja, bueno, bestela ere... Eta zein behar dugu ba. Si, pues lana bilatu beharko du. Lana Nueva Yorken? Si, claro. New York. New York, esperatu. Lehen okartu jot. A ber. Beitu, a ber, zerbait jeba daun. Lanen bato. A ber. Jesus. Ue. Mentxe. Hemen, txakurre paseatzeko. Ez. Txakurre paseatzeko? Ez, ni txakurra. Ui, lana balda.
eske, igual, hemen bakarrik. Txakurrek, ate iriki eta atea jendi, Hemen ez du jakingo, txakurrek. Ja. Ez du jakingo. Osa, que txakur tontoak paseaban eaman, ez? Ja, bueno. Ez ni honik hori ez, Nik hori ez dare. Ze. Hau, behitu hau. Kamarera, baino patinekin. Ui! Patinekin? Ze kafesniako la. Horrenbesteako presa izango aldue. Hame, eske hemen danak presaka, zali. Ikusi danak kaletik, antxuki horrek da presaka. Aber ba. Ai, ene, ez. Behitu, hemen. Tximinie garbitzeko. Hau, no? Tximini garbitzeko. Hori nik atxianan, lekun berrien garbitzen dut tximinilla. Ja. Ondo, igual hori... Ni ez, eske ni bertio gabauket. Bertigo. Bai, teiatutan nahi gotzeko. Bueno, tximinilla garbitzen, ni igual horreak jungo naiz. Ja. Behitu hau. Umek zaintzeko. Pues behitu, nahi umek bai. Ez, nik umeik ez txakurrik ez. Zuk umeik bai? Umia bai? Umeik bai, txakurrik ez. Baina umek bai. parkera ematea da bai. Geho behaien arten jolasten du, eta horren besteako ez zaude hor korreak inda eman behar txika. Ja. Bueno, lana da. Lana da. Jungo geha tximini garbitzea eta zu umek zaintzea. Nik umek nahiago tximinik baina. Bai, hola diru pixkate. Bai, eske bestela, claro, sí, casting, pero... Baina, nada. Sortea
Jesus, neska. Nola nekatzen duten umek herri hontan. Madre de Dios. Baina, zubek izan, umek ez dare. Baina, umek parkera eamateko zubek izan zenbat kalein behar dien. Bueno, ikaragarria. Jesus, neska horren txarra esan izango. Ez? Bai, zuetzea zikindu behintzat. Ja, zikindu ez, baina nekatu baita gaina. Parken nengoala, azaldua tipo arraro bat. Zein? Ez dakit, tipo bat. Da bakarrik nahi zuen abestu, ta dantzatu, ta ez dakit zesaten, venga, guazen da gumek astoratu ditu, erabat, superkalifragilistiko no seke, tio, que pesau. Ez esan! Bai, ba. Nere lankidea, No, lankidea. nere lankidea tximini garbitzen zeon, hasieran kriston grazia indit. Grazioso total. Zer eta ditu ze ala egiten duen honek lana. Ja, Superkalifra, tantxibiri. Ta geo pelma. Geo pelma ez, geo eskibitu beldur bat pasade tipoakin, saltatzen. Zea, Teiatu. Dantzatzen, txak, kontuz handik, eta alako baten, irrizta da, zintzilik dani, xa! Ezkerrak indartxua naizela. Hombre, hane onda, askatze baldi manun jata, txaf! Ta alako baten idot, za! Gora! Txika, Gaztan diot, nunca más, nevermore! nevermore. Hombre! Ja, Nik jakinda. olako jendeakin lana in baino, bitu, nahi jo zubiaz bilan login, Hombre, zea, oiekin lanian da, hola ezin da lana in. Ja, baina noiz bat inberko du, porque... Bueno. Eske hotelantzako diruik ez daukiuta. Ja, baina ez du eguraldi txarra iten, zubiaz bilan ez dugu. Xo, betu, zer datorren hor? Zer dator? Eurie, me cago en sos. No me digas. Me cago en sos. Llama. Si eske. Hotelik Ai, gabe ama. da. Ja, eta zein behau. Ez dakit baneska. Ui, ama! Serio jartzen nahi dau, Serio jartzen nahi dau. Jesus, ama. Ze? Eliza baten zartuko geha hor danak onartzen dituzte. Eliza baten? Bueno, txika, pues yo que sé. Eliza baten, baina ni otoitz egiten euskaraz tardeaz gaizki nabile, pentsa ingelesez. Bueno, haizu. Oh my God. Amen berdin izango da, han eta amen. Oh my God.
baino ze politxe. Hotz, bueno, izan da. Beitu, olio pikorrak eta dena jartzizkit. Ai, Jesus. Zu, nik ez dauket horren ahots politxe, Bueno, ez da zer gertatzen, Nola ez, musikal bateako neska? Musikal baten parte hartzeko? Baina hori hemen posible da. Nola posible dela? Ameriketan dena posible da. Bai, si, hombre. Zuk esaldezu entzun, sueño americano. Sueño americano? Bai, ba, zuk dakasun ametza, posible da. Asi? Bai, zuna ezuna izan, posible da. Nola izan daiteke hoi? Bai, Si, hombre, a ber, erizain. Posible da. Si, hombre. Veterinarioa. Posible da. Astronauta. Posible da. Ez, astronauta ez dut izan nahi. Bordun, ez dazu nahi ez. Zesango nizuke, presidentea. Solariumea junda, posible da. Ja. Eitu, eske hemen dana da posible. Nola izan daiteke hoi bat? Benetan, Nola zuk ba? txakurri izan nahi dezula. Posible da. Ikusten? Posible da, la sueño americano. Ozen. Ja. Dena posible dela, me cago en sos. Ze, hemen bizitza oso zaila da, Bai, baina. Amparo, hemen bizitza oso zaila da, eski ni nahiago Euskal Herria. Bueno, neska, baina, bueno, elkarrekin gaude, neska. Hoi bai, eskerrak elkarrekin etorri gean, Claro. Pero ni bakarrik etorriko banitz, bueno. Onta, Ai, nola ez geha elkarrekin etorriko gu laguna gea? ai, ta lagunak hortako daude, ez? Claro, eoteko, eoteko gaude. Ai, ama, hay un amigo en mí. Hay un amigo en mí. Ay. La, hay un amigo en mí. Mira, estos también que amigas. Bello. Ai, xeriko gea. Ai, gure bai, xeriko.
Eske lagunekin dana erresa. Dena posible da, neska. Noski, dana Beto, erresa. ni guantxe bertan, por ejemplo, altxatzeko, pues asko ze lagun batekin. Lagunekin asko Bai, zueto, bai, neska. bai. Oizke, oi. Hemen, gauzak zaila daude. Bai, Bai, ba. diruik ez dakau, Ez dakiu. Baina, bueno, lekun berrin ere antzeko gaude neska. Hemen, bueno, Ja. saiatu inbergea. Ez baino, han por lo menos euskaraz etxe egiten du, Ja, hori Porque hemen ingelesakin nik erotu inau, Ja. How are you, ez dakize, bueno, eske ez dut ulertzen. Da, han por lo menos euria iken baldin bado, pues etxea badaukiu. Baitare, hori arrazoi. Bai, bakau. Han por lo menos gusik baldin bakezo, bizi lagunen bat emango izo zerbait bazkaltzeko, jateko, lo que sea. Ia, bai. Zea maiterek beti ukitzeuan, Hombre. zea zerbait bai prestatu. Hombre, han por lo menos abesteik badaukiu. Horra, arrazoia dakazu, Hombre, nola beste zozut goizero. Goizero hortxe oten naiz. Xorieri mintzozen errekari. Oi ba, neska. Ai, bitzu. Kariño, Ze, gauzat esango izut. esan. Zergatik ez deu iten, lekun berrin musikal bat, Ai, kaiate. Zer itzen? Ai, ama. Haningo, Kristan ideia da, izan Baina daue. ez da? Ai, Han ez ama. dut inoiz alako ikusi? Ukingo deu lekun berrin. Egin du. Bai, ingo Ai, deu. venga. Igual letra pixkat aldatu beharko da. Bai. Hola, itu nire okurritu zait, ja pentsatuet. A ber. Ai, zikoina, lekun berrira heldu da. Me encanta. Me encanta. Pues etxo, guazen. Bai. Bitu, jarraitu etike. San Miguelen.
Ai, ama, ai, ama. Hemen bai, hemen bai. Heldu gara. Heldu gara. Ai, Lekunberri maitea. Ai, kontuz. Ai, ama, txika, que ganas, bello, eske. Moi. Ai, Azkenian ai, ama, eskerrak. Ai, kaletu zeu zaida hon. Ai, kaixo, zemuz. Ai, Garitza zeu zaila. Purina hau zaila. Ai, bai. Esan bezala, antzea, purpurina. Purpurina nan. Baina hemen, Que desastre. beharra sanua. Ai, Me encanta. ama. Eskerrak hemen gauden zemuz. Ai, Zemuz ama. pastu ezue denboraldi hau gu gabe. Nueva Yorken egon gea, enteratu altzatea. Ai, ez bitu zaurpegi hartzen duk, ez da. Nueva Yorken egon gu gala. Bai. Ai, ama, Postala biali genuen, ez zenun ikusi postala. Ai, Baina, asko zobe lekunberrin, Asko zobe, majas, buf. nahi gila zan bai, Bai, ba. Zu, zerbait hor ginauden, ez bueltak ematen. Notizi bat eman behar dizu. Bai, da, bueno, galderatxo bat, A ber, animatuko altzineten gurekin musikal bat egiten. Bueno. A ber. Zuek zirko atzeat inoiz jun. Galdetzun dutenean, inberda, bai. Berriro. Bai, a ber, osea, como que no hayáis oído, Hori da. Zuek, ze ideia okurritu zaigun, Betu, nervioso zaudete ja. A ber, goikoak de bai, A ber, zuek denak animatuko altzineten gurekin musikal bat eitea. Batekin funtzionatuko zula. Bueno. Honekin jere bergatita baten, A ber, orduan ze. Esperate, porque hau hemen. Nola ingo dugu ensaio bat, Zukor oin geldi, beharko Kasi geldi, Ai, kasi. Bai. Kasi ere bat dantza ingo, Ongi da, ezta? bueno, utzioz, erdi mareatuta dago, gaixo. Claro. A ber, Ensaio. hau ensaio bate, proba batein niko du, bale? Proba. Koreografia da erresa. Oso erreix. Bale, ordu. Bai, a ber, espera, musika pixko bat, Bai, mesedez? bai, musikakin horren erakutziko diegu. Musikakin bueno. zuzenean. Ba, Ba, denak, Para. A ber, ez da oso zaila, bale? Espera, A pixko bat, musika gabe lehenengo, a ber, denak, Denak, ba. horrena. Batzuk alde batean, da bestea, danos. Jesus ama. A ber, esku horiek. Bale. Holaxe, jetxi, Gero? da beste aldea. Jepa, Bale, gero gora. jep. Eta gero? Ongi. A ber, hola, A ber, baina. Probatuko dugu berriz, Venga, bai. Bai. Probatu ingo dugu. Para. Bai, lehenengo biak ongi, baino gero beste guztik ez dituzte harrapatu, ez dituzte harrapatu. A ber, ez daude ohituta. Gogua jarri dute, baina. A ber, gauz bat egin du, bale? A ber, esku bat hemen, A ber, danok. denak, Baina nintzat kapazak izango zeatela egiteko, animo. Beste esku bat hemen, eta erdin juntatu, bale? Osongi. Horta aliatu die. Hori bai. Ez da A ber, gutxi. berriro, bat, bita. Bai! Bai, eske, bello. Osea, a ber, pixko bat aurpegitik, bale, porque eske batek egin du hola. Aurpegitik pixkoa separatu, bai. Holaxe. Hori da inbehar dana, bale? Baukiu, ez? Ez du nik ustat oso ondo ateako ala, Hombre, claro. Ze nivela badao. Bai, hemen hor baino gehiago. Bai, Baita. Baino badao. Eske leku donetatik etorri dira, Ai, maitere. ama. Leku Leku donetatik. guztitatik etorri die. Atez. Aratez? Araitz ere bai. Eta pasaburuatik. Eta betelutik. Hombre, eta goizuetatik. Larraun. Eta leitzatik. Eta lekunberri. Baita, eta ultzamatik. Eta odieta.
Eta odietare, bai, ba. Denak altzaudete. Bate bat falta zaigu Pues izateko. eske ez dizue, hola zuen herri eta zuen zonaldea ituta. Bueno, bai. Odieta hor pixu bat muitu die, pero lo demás... Ez daude ohituta. A ber, venga, ba. Araitz! Atetz! Gutxi torri dira. Bai. Basaburua? Jesus, hace cuadrilla, zu. Betelu! Leitza! Adiós! Adiós, baino zer da hau Leitzako musika eskola, ze? Larraun! Osongi. Lekunberri! Goizueta, esan dugu goizueta? Osongi, behitu, animatuena goizuetatik zu. Oi, ama, eta? Odieta? Eta ultzama? Norbait falta alda. Norbait falta alda. Areso! Oh, behitu! Aresarra behitu nola, Espero antzeuden. Dios! Osoki. Pues behitu, hau egin duzuen guztia? Pues hoi baino en ritmora, vale? Aizu, eta... Gauzat esan bezu, ninja berotzen nahi naiz nik uste fundamentua badaula, hemen ikusi dugu baiet. Hemen haizeate berotzen, ondo ateatzen bada, urrengo urtean beste musikal bat, Ai. Ez da? Urrengo urten katz egiten baldin badugu? Katz? Bai, katz. Zer da katz? Katxuena. Katxuena. Nola da katxuena? Katxuena hola egiten duela eta... Ez dakitze, da salto egin, da zakitze... Hola da lurretik, ez nize egiten duen akrobaziak bezala. Ni gorputza ez dakit hortako dakatzen. Ja, ni ikusi dut belaune haure ez daketela, ez dakete... Zakit, igual besten bat, Zu. pentsatuko dugu. Ta... Moulin Rouge? Hori ikusi beharko da. Oi, ama! Zala. Itu jan erdi rouge gaude. Bueno, Suave. Que animatu naiz, ez que hemen ikusi eta A ber, Bueno, ba, hori urrengo urtean, Bai, Urrengo urtean baldin eta gaur rondo egiten bat, Ulertu da zuen txatila, hauek bakit, Bai. Zuen eskutan dau, Txaloena behintzat, bai. Nunca mejor dicho, eskuetan. Bai. Probatuko. Azkenengo aldiz probatu? Ez, diot, ja. Ja, aurtengoa probatu, bai, ez? Venga, ba, nire, Del zuek tirón. prest. Zuek prest? Bai. Bai. Zuek prest. Prest. Zuek prest. A ber, prest, pues. Kriston probada, Hori, bai, ez du molestatzen hor. Ez. A ber, ja, hau da ja la definitiva, Venga, ba. Ui, behitu. Erdi eta ardi ezueke bai,
Dios! Au! Ai, ama, que susto! Oso ongi atera da, Oso ongi atera Espero da! genuna baino hobeto, Ai, urren gurten berriz, esperate. Hartu maletak bai, nerek. Ai, Kaxiano, urren gurten zuk silba ingo zu, bale? Oso ondo. Oso ongi. Primeran atea da, urren urtean berriz, Oso ongi, urren gurten Zuek bai, Igual urren gurten pixko danza, lo que sea. Oso ongi, ai, ama, neska. Txalo handi bat, noski hor abez batzan, 100 piko ikasle hoiei. Nola ez, beraie zuzentzen maixuki bili diren, Luisa, Lourdes eta Irune irakaslei. Eta mesedez, atera holtzara, Esti Kuriel eta Lorena Arangoa. Txalo bat baita ere, izugarrizko lana, hemen, mailan, ezkerrera eta eskuinera, daniri eta gure argi teknikariari. Eskerrak eman behar dizkiogu baita ere, gure udal guztiei, bai, 10 udaletxeei, urtean zehar ematen duten laguntza eta finantziazioa eta babesa, eta bereziki gaur Larraun eta Lekunberriko udalari, zeren babes ekonomikoa berezia eskaini digute. Txalo bat bai, bereintzat. Ikuskizunetan askotan ahazten dira, baina hemen, gaur larunbata da, baina atzo izugarrizko lana egin zuten, Lekunberriko udal langileak hor plataformak denetatik montatzen, beraz, txalo bat baita ere beraientzat. Aurten ikuskizunueko babesle nagusia, laboral kutxa izan da, eta baita ere, rekonozitu behar da, alegina, txalo bat, baita ere. Mesedez hurbildu baita ere, musika eskolako lankideak, hor regidore lanetan, aurrak zaintzen, bueno, denbora guztian, guztia ongi atera daitela, bai, babesten. Eta gure helburua horrelako ikuskizunetan zuzeneko musika eskaintzea da, bai? Hau izugarrizko balorea daukan, erabakia da. Eta hortxe, eskuinera, hainbat musikari ikusten dituzu jotzen, txalo bat, zeharkako xirulako Leire Satrustegiri, Leire, atera holtzara. Saxoan, Íñigo Montero. Ile apaindegitik etorri berria, ikusten duzu, Akordeoian, Pilar Arginena. Gitarra elektrikoarekin, Iker Olabegoia. Han baterian, Urko Milagro.
teklatuetan Estela Imirizaldu. Eta hor, zuzendaritza lanetan, pianoarekin eta gaurko ikuskizuneko konponketa guztiaren arduraduna, Satxa Soriazu.